Grabatzen ari garen unean goizeko ordu bata eta 6 diren honetan, Altunak eta Martijak eta Peñak eta Albizuk Gasteizko hogeita pilotalekuan jokatu duten Andre Maria Zuria torneoaren finalaren analisia egingo dugu. Garaipena Peña eta Albizurentzat izan da 22 eta 19ko emaitzarekin eta pronostikoak hautsi dituzte gainera Gipuzkoarrek. Gogoratuko dugu lehenik eta behin Altunak eta Martijak igandean jokatu zutela Ezkurdia eta Zabaletaren aurka eta bertan irabazi egin zieten. Aldiz Peñak eta Albizuk 2 egun gehiagoko atsedenaldia izan dute, hauen kasuan hauek ostiralean jokatu zuten Larrazabaleta Mari Ezkurrenaren aurka eta haiei irabazi zieten. Honen bestez finalera ohikoa den moduan baikoko bikote bat eta aspeko bikote bat sailkatu dira, eta egia esan partidaren analisiarekin hasita esan behar da orokorrean partida gogorra izan dela, baina ez partida ikusgarria. Udako partida klasiko horietako bat izan da, gauza eder asko izan dira, baina galdutako asko ere. Partida hasieran Peña eta Albizu behar bada agintariago hasi dira, Julen Martija galtzaile hasi da, eta hor lau eta hutseko errenta ere hartu dute urdinek. Gero ordea urdinak bapatean joan egin dira partidan, une batez ere Jonander Peña aurrean asko oparitzen hasi da. Esan dugu partida hasi aurretik jarri dugun txioan ez da nola, Altunak Peñak eta Albizuk osatzen duten bikote indartsua dela, tantoak bukatzen dakien bikotea, baina egia da asko ere galtzen dutela, eta hori gertatu zaie gaurko kasuan hasieran Peña eta Albizuri asko galdu dute, eta Altunak eta Martijak zuzen jokatzearekin bakarrik, hor gero Martija zuzendu egin baita, zuzen jokatzearekin soilik nahikoa izan dute partida aurretik jartzeko. 7 eta 5 jarri dira aurretik. Gero ordea Peña berriz ere pixka bat gehiago asmatzen hasi da, biziago jokatzen, egokiago jokatzen, eta aldiz Altuna okertu da hor pixka bat. Altunaren azkenean normala da, partida asko ikeragarri jokatzen ari da azken egun hauetan, batez ere abuztuko hilabetea oso gogorra ari da izaten amezketararentzat, uztaila ere gogorra izan zen, eta uda sasoia Jokin Altuna bezalako pilotari batentzat oso garai gogorra eta intentsoa da, eta gaurkoan hori nabaritu zaio, ez da igandean keixa bat ere adierazi zuen EITBko mikrofonoen aurrean, esanaz martxa honetan 30 urterekin erretiratu egin beharko direla. Egin batean hori bakoitzaren iritziak dira, baina egia da uda sasoi honetan Jokin Altuna bezalako pilotari batek normala dela eskakizun asko izatea, eta hori gertatu zaio, eta gaurkoan hori nabaritu da, batez ere partidaren fase horretan. 12 eta 9 aurreratu dira. Gero ordea Jokin tantoak amaitzen ere hasi da, ez azkenean naiz eta Jokin Altuna fisikoki justu egon, beti Jokin Altuna da, eta tantoak edozein unetan eta edozein modutan bukatuko dizkizu. Gogorra da, lehiakorra, eta atzean gainera Julen Martija izan du, normalean lehiakorra eta gogorra den pilotari bat, baina honek ere lan karga handia izan du azken egun hauetan, eta orokorrean esan da nabaritu da Peña eta Albizu hobeto iritsi direla, freskoago iritsi direla gaurko final honetara. Atzean alere bagenekien, etzela alde handirik egongo, eta alaxe izan da, nahiko paretsu ibili dira. Eta gero 12 eta 9ko horretara esan dugun bezala Peñak tanto asko bukatu ditu, eta Altuna pixka bat galtzaile hasi da. Ordea ez diete aurpegia galdu inondik inora ere, baina egia da hor Jokin Altuna gakoetako bat izan dela
Peñak eta Albizuk aurrera egiteko. Peñak partida izugarria egin du, egia da aserako txakalaldi hori izan duela, baina partida ikusgarria egin du Jon Ander Peñak, tanto asko bukatu ditu, batez ere airez, txokoan, zabalean, hasieran pixka bat kostatu zaio pilota luzatzea, baina gero bigarren zatian biziago eta luzeago mugitu du, eurentzako ere eurak erosoago zeuden pilota bat ere atera dute, eta horrek noski eragina izan du, eta hortikan aurrera Peña eta Albizu haizea alde zutela joan dira, naiz eta pilota batzu galdu dituzten, eta Jokin Altunak eta Julen Martijak duten lehiakortasun hori berretsi duten, ezta? Gero 19 berdin dute, eta hor Peñak erabaki du partida. Peñak azken tantoak, ilala bizi ez, baina bazekiten, aukerak bazituztela irabazteko, Peña horretan kontziente izan da, Peñak hori bazekien, eta bere gain hartu du bikotearen zama, eta bikain hartu du gainera. Orokorrean Jon Ander Peñak partida ikusgarria egin du, oso partida ona, eta merezita eman diote gainera torneoko pilotaririk onenaren saria. Hauxe beraz gaurko bideoan esan behar genuen guztia, hurrengoan gehiago izango duzue Kirolunea YouTubeko kanal honetan, bitartean ongi izan, agur!